Txorien abestiekin alaitutako beste egun eder bat, gizon emakumeen ezin konponduarekin hondatuko duguna. Maiatzaren 28ko plenoaren berri. Zera horretan, bilera horretan, ohikoa denez, lehendabiziko puntua aurreko batzarreko akta onartzea izan zen, eta idatzia zegoen bezala ez onartzea erabaki genuen. Eta gure ustez, herritar horrek esandakoa oso zentzuzkoa izan zen eta udal batzaren aktan jasotzeko modukoa. Kiroldegiaren gaian, bi gai genituen joan den plenoan erabakitzeko. Bata, kirol zerbitzuen kontratua suntsiaraztea. Eta horretan baiezko boto eman genuen, izan ere, bi aldeen adostasunez egin baita suntsiarazte hori. Bigarren gaia berriz, kirol zerbitzuak esleitzeko kontratazio espedienteari hasiera ematekoa zen, edo espedientea argitaratzekoa. Eta horretan, xehetasun batean, eztabaida izan genuen lehen batzorde batean, eta plenoan horrek ekarri du gure ezezko botoa ematea. COVID-19 dela eta merkataritzari eta ostalaritzari dirulaguntzak emateko oinarriak onartzea zen 9. puntua. Eta orain arte laguntza bakar argitaratu dute establezimentuak irekitzeko egindako inbertsioengatik emango dena hain zuzen ere. Eta guk ezezko boto eman genuen. Guk nahi genuena zen hori ez ezik beste 16 neurri gehiago ere hartzea. Eta azken aurreko puntura etorri ginen, 11. puntura, eta EH Bilduren mozioa zen puntu hori. Mozioa ze mozio? Udal foru funtsari buruzko Gipuzkoako aldundiak hartu duen alde bakarreko erabakia dela eta EH Bilduren mozioa. Eta horrela iritsi ginen galdera eta erreguen sailera. Bezperan, Eudelek deitua zuen COVID-19aren biktimen omenez isilaldia egiteko udaletxeen aurreetan. Eta guk inolako deirik ez genuen jaso. Eta bigarrena erregu bat egin genien. Beti bezala, hainbeste kogobernantzaz, koerabakiez eta hitz egiten ari denean PNV-ko lehendakaria beste estamentu batzuetan, beste instantzia batzuetan horixe eskatzen ari da, guk ere gauza bera eskatzen dugula. Erabakiguneetan parte hartu nahi dugula. Eta parte hartzea ez dela iritzia emandakoan arretaz entzutea bakarrik. Entzundakoa aditu ere egin behar dela, barneratu eta jarrera eraikitzaile bat izan, neurriak, akordioak, lanak adosteko. PNV-ri buruz askotan esan da trebea dela akordioak lotzen gainerako alderdiekin, eta guk gehitu nahi dugu hori bai. Beharrezkoa denean bakarrik. Gainerakoetan, txoriek alaitutako egun ederra zapuzten jarraituko du PNV-ek.